Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 2 asteazkena 2 elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Joseba Ezeolaza izango dugu, Comisiones Obreras sindikatutik datorrena. Comisiones Obrerasek txosten bat atera berri du, Nafarroako atzerritarren enplegua eta prestakuntza aztertzeko, eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Ana Urkiza izango dugu, Eusko Irakaskuntzaren 19. Kongresua aurkeztera. Kongresu hau gaur hasiko da urriak 2 eta urriak 4 arte iraungo du. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1576an, 41 pertsona heriotzara zigortu zituzten uztaritzen sorginkeria egotzita. Urte batzuk geroago, 1978an, Mexikon poliziak eta militarrek gobernuaren errepresioaren aurkako protesta baketsuan ari ziren milaka ikasleren aurka egin zuten. Egun berean baina 1977an soldadutzaren aurkako lehen manifestazioa egin zuten Donostian. Eta bukatzeko 1982an Karandiru kartzelako sarraskia eragin zuen Brasilgo poliziak Sao Paulon. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Larunbatean Iruñetik Santxikorrota lasterketara joateko autobusa antolatu dute Zaldiko Maldiko eta Euskaldunon biltoki elkarteek. Urriaren 5ean Iruñetik Argedasera joateko autobusa goizeko 7:00 abiatuko da, Tres Reyes hotelaren paretik. Itzulera arratsaldeko 6etan eginen dute. Tiketak 20 euroan dira salgai. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario Notiziasen titular nagusian, ibilgailu hibridoek eta elektrikoek salmenten 60% hartu dute Nafarroan. Irailera arte erregistratutako 5.304 matrikulazioetatik 3.020 modelo berriei dagozkie. Fabrikatzaileen sektoreak behin eta berriz eskatzen jarraitzen du karga zutoin gehiago jartzeko, estatuaren laguntzarekin. Argazki nagusian, 2 gizonek Tel Aviveko iparraldeko jatetxe bateko kristal hautsiak garbitzen dituzte, Irandik jaurtitako misil batek jota. Titularrean, Iranek Israel eraso du. 180 misil jaurti ditu lurraldearen gainean, Israelgo indarrek Libanoa bombardatzen duten bitartean. Hori koloreko berrietan, alde batetik, 4:30 hilaren 11an irekiko da Agoitzen. Beste alde batetik, Pedro Miguel Etxenikeren hitzak ditugu. Zientziak baino gehiago kezkatzen nau euskarak, alderik ahulena delako. Jarraian liburu zaharren azoka Iruñean. Gainera, Springsteen 2025ko ekainaren 21ean Donostian. Eskuineko berrietan, alde batetik, osasun zentro guztiek telefonogune adimendunak izango dituzte. Beste alde batetik, Nafarroak 82 herri ditu energia komunitateetan integratuta. Jarraian, Almeria kasuan hildakoak ez dira terrorismoaren biktimak. Gainera, Iruñeak 1.000.000 euro inbertituko ditu Aquabox konpontzeko. Azkenik, familien kexak izizur ikastetxeko menuen kalitate txarragatik. Diario Navarraren argazki nagusian, Iranek Israelen aurka jaurtitutako jaurtigaiak herrialdearen iparraldetik ikus daitezkeenak. Titularrean, Iranek ia 200 misil jaurti ditu Israelen aurka, hebrearrek Libano hegoaldea inbaditu ostean. Ez zen hildakorik izan eta ziri gehienak geldiarazi zituzten. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarroak erosteko babes ofizialeko etxebizitzen eskariaren 8% eta alokairuaren 1% baino ez du betetzen. Bestetik, osasun zentroak deia itzuliko du pazienteak 8. zenbakia markatu ondoren. Jarraian, osasun departamentuak behin betiko itxi ditu herri berriko larrialdiak astelehenetik ostiralera.
Goiko berrietan alde batetik, ekonomiak abesbatzak berrantolatzera eraman du Orfeoia. Beste alde batetik osasunaren fitxaketen iragan apala. Azkenik, Berradek Ker Farman geratzea erabaki du. Gararen argazki nagusian, hainbat jaurtigai Tel Abibeko zeruan egan Iranen erasoan. Titular nagusian, Iranek Israeli erantzun dio 200 misil balistiko baino gehiago jaurtiz. Iranek Israelen erasoaren gorakadari emango zion erantzuna espero zen, eta atzo iritsi zen. 200 eta 400 misil balistiko artean jarti zituen Israelen lurraldera. Guardia Zibil irautzailaren arabera, joan den asteburuko Abbas Nilforusan komandantearen eta Hizbulako buruzagi goren Hassan Nasrallaren heriotzei erantzuteko. Eta uztailaren amaierako Hamaseko buruzagi Ismail Haniyeren heriotzei erantzuteko. Ezkerreko berrian, Osakidetzaren diagnosirako txostena osatu du EH Bilduk. Beheko berrietan, alde batetik feminismoa gaztei hurbiltzeko deia egin du Lezertuak. Beste alde batetik gurpil aulkian eta takatakarekin garbitzera behartuak. Amaitzeko, Bernierrek immigrazio politika gogortu du. Berriaren argazki nagusian, Israelgo armadaren artilleria erasoa atzo goizaldean Libanoko mugaldeko herri baten kontra, lurreko operazioak hastearekin bat. Titular nagusian, Israelera 100 misil jaurtiz erantzun dio Irakek Gaza eta Libanoko erasoaldiari. Teheranek Tel Abib eta Jerusalem izan ditu jomuga, Hamas eta Hezbolako buruzagien hilketen mendekuz. Israelgo armadak lurreko operazioak hasi ditu aurrez Libano hegoaldean. Beheko argazkian, Jose Olesangai dugu, abokatua eta ekintzailea dena. Honen hitzetan, masaiek aukeratu egin behar dute, geratu eta hil edo alde egin eta bizi. Honen ezkerreko berrian, gastu publikoa murriztea izango du lehentasun Frantziako gobernuak. Eskuineko berrietan, alde batetik, EHUko zuzenbideko ikasleek argitu dute irakasle faxista ez dutela atxiki. Beste alde batetik, Basoko ahozko probarik euskaraz egin ote zen ikertzen ari dira Bordelen. Jarraian mutil gazteek uste dute aldarrikapen feminista batzuk urrunegi doazela. Bukatzeko, Goiko berrian, munduko liburutegietako obra historikoen kopiak Iruñeko planetarioko mirarien gelan ikusgai. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian gurpildun aulkian lan egitera behartuak. Garpiketa lanetan diharduten bi emakumeren egoera larria salatu du LAB sindikatuak. Gurpildun aulki eta takataka baten laguntzaz mugitzen diren arren lanera bidali ditu gizarte segurantzak. Eskuineko berrietan, Goikoan, urriaren 29an hezkuntza publikoko irakasleen greba deitu dute berriz ere hezkuntza sindikatu guztiek. Hezkuntza departamentuaren erantzun faltaren aurrean beste greba deialdi bat egin dute hezkuntzako sindikatu guztiek. Grebako arrazoiak mantendu direlako. Aurrekontuetan hizkuntza kalitatea lehenestea galdegin dute. Behekoan, emakume bat etxegabetu nahi dutela salatu du Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak. Ibercaja banketxeak pertsona bat bere etxetik bota nahi duela ohartarazi du sindikatuak. Etxegabetzea gelditzeko protesta deitu dute ostiralean goizeko 8:00 Artika berrin. Kaixo, aurretik esan dugun bezala, orain Joseba Aizeo Lazarekin gaude, Komisiones Obreras sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, zongi. Bueno, txosten bat etera zenuten, ezta, Nafarroako atzerritarren prestakuntza eta enplegua aztertzeko. Eta zer moduz atera zen? Bueno, txosten oso luzea zen, nahiko sakona, 130 horri alde zituen, 6 hilabeteko lanaren ostean edo ondorioz publikatu genuen. Hau, aurretik esplikatzen dut, jakiteko txosten oso analitikoa dela, serioa eta sakonean egindakoa. Ez dugu txosten hori, ez dugu bakarrik
gaurkotasunaren aurrean erantzunak emateko egin, baizik eta nola etorkinen errealitate soziala, ekonomikoa eta laborala nola den jakiteko. Esaten dut hau, politikan, uda honetan eta udaberrian etorkinen gaia eta afera nahiko krispazioarekin eztabaidatu egin dute, eta guk hori krispazio horretatik aldendu egin gara, eta nolabait ere argazki fijo bat planteatu izan nahi genuen txosten honekin. Eta zein da helburua edo helburuak? Nahiko helburu ditu, 3 helburu ditu. Alde batetik, zenbakien edo zifra edo soziologiaren objektiboa edo helburua. Hemen Nafarroan 120.000 etorkin bizi dira gure artean, hau da, biztanleriaren 18% da, jada. Azkeneko urteetan, azkeneko 15 urteetan, sekulako gorakada eman da, 40.000 etorkin gehiago daude gure artean. Hori, harrera hori normala da, eta hori ezin da gelditu, ezin da eten, hausnarketa bat egiten dugu, eta esaten dugu, immigrazio zero ezinezkoa da, hori ingenuidade bat da. Horregatik, eztabaida ezin da planteatu etorkinak bai edo etorkinak ez, baizik eta guretzako eztabaida onuragarriena gainera da, nola egiten dugu elkarbizitza eta integrazioa positiboa izateko. Ja, gure artean daude, etorri behar dira, gehiago etorri behar dira, egoera ekonomikoa edo soziala oso negatiboa eta oso latza delako Afrikan edo Amerikan edo Asian, eta hori etorkinen bidaiak eragiten dituzte. Orduan, guretzako, eztabaida ez da etorkinak bai edo etorkinak ez, baizik eta zer nolako elkarbizitza eta integrazio prozedurak baten dira. Orduan, 120.000 dira, gu baino gazteagoak dira, hori positiboa da gainera, eta lan munduan, baina baita ere eremu sozialan, sekulako arrakalak nolabait ere pairatzen dituzte. Gu baino langabezi gehiago dute, gu baino behin-behinekotasuna, hau da, temporalitatea gehiago dute, partzialtasuna ere gehiago sufritzen dute, lan munduan ematen diren akzidenteak ere gehiago pairatzen dituzte, eta gu baino 8.000 euro gutxiago kobratzen dituzte. Eta baita ere, pobreziaren arriskua gehiago dute etorkinak. Hori da egin dugun analisia. Bigarren helburu nagusia izan da, Nafarroan guk deitzen dugun integrazio komunitate bat dago. Zer da integrazio komunitate bat? Sindikatuok egiten duguna, eguneroko lanean, edo elkarte sozialak egiten dituzten lanak, edo Nafarroako gobernuak egiten duen lana, guztiok integraziorako komunitate bat osatzen dugu. Eta hori oso positiboa da, eta nolabait ere adibide positiboak azpimarratu egin ditugu txosten hauetan. Eta adibidez, atzerritarrak izateagatik, bai modu irregularrean edo modu erregularrean, haien lan bizitza okerragoa dela uste duzue? Bai. Analisi hori atera duzu? Argi eta garbi. Biztanleria orokorraren langabeziaren tasa 9% dago. Etorkinen langabeziaren tasa horri begiratzen baldin badiozu, 26%ra ailegatzen da. Hori alde handia dago, bretxa handia dago, arrakala handia dago, baina baita ere behin-behinekotasunan.
bider lau biderkatzen da gurekin konparatzen baldin bada, edo esan dudan bezala soldata konparatzen baldin bada, soldata ikusten baldin bada, gu baino 8.700 euro gutxiago kobratzen dute. Baina baita ere beste datu bat esaten dugu. Ja, etxe batean 8 pertsona edo gehiago bizitzen dira 6.400 kasuetan. Hazinamendua edo ez dakit euskaraz nola esaten den, baina hori etxe batean jende asko bizitzen da, eta errealitate hori ere Nafarroara heldu da, ez? Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Alde batetik lanbide prekarioenak beraientzako direlako, ez? Eta baita ere formakuntza gutxiago dutelako, eta beraz hor emakumeak bezala askotan bazterketa soziala, bazterketa laborala delako, ez? Gu horrean esaten duguna da formakuntza beharrezkoa dela, eta Nafarroko gobernuak hori erraztu egin behar du. Alde positiboena zein da, 1.800 etorkin ari dira ja profesionaltasun ziurtagiria ateratzen, hori da FP bat bezala. Horietatik, 1.800 horietatik, 477 irregularrak dira edo paperik gabekoak dira. Hori oso datu positiboa da, ez? Kontutan hartu behar dugu, askotan kalean bizi diren pertsonak direla, edo Errotxapeako eraikin okupatu batean bizi direla gazte horiek, eta gero jaiki eta ikastera joaten direla, ez? Hori sekulako, ez dakit, indarra eta ez dakit, uste dut oso positiboa dela errealitate hori, ez? Naiz eta bizikalitate txarra izan, gero formakuntzaren garrantzia beraiek ere barneratu egin dute, ez? Hori oso garrantzitsua da, adibidez, Virgen del Camino institutuan ari dira ikasten. Nafarroko gobernuak, eta gainera da Espainian erkidego bakarra hori bermatzen duenak, ez du eskatzen profesionaltasun ziurtagiri horiek egiteko edo ikasteko, ez ditu eskatzen paperak. Horregatik, modu irregular batean daudenek ere eskubide hori dute. Nik uste dut hori sekulako garrantzia du bere, nolabait ere, gure gizartean bere integrazioa bermatzeko eta errazteko. Eta formakuntza falta hori erreala da, esan nahi dut, ze batzuetan gertatzen da, igual haiek daukatela formakuntza, baina haien atzerrian, baina hemen ez dutela konbalidatzen edo, eta klaro hori ere berez formakuntza daukate, baina ez du balio hemen, ez? Hori, bai, oso interesgarria da galdera hau, gu ere bai ez ditugu bakarrik ziurtagiri profesional horiek analizatu, baizik eta zenbat etorkin daude egoera horretan, ez? Zenbat etorkin Marokon edo Argelian ja ez dakit elektrizistak ziren edo hilea paitzen zuten edo horrelako lanbideak zituzten, baina tituluak ezin dituzte nolabait ere agerian utzi edo erakutsi, ez? Hori gazteleraz esaten da akreditación de la experiencia, ez? Esperientziaren akreditazioa edo horrelakoa esaten da. Kasu horretan, ia 600 etorkin ari dira bere esperientzia demostratzen, ez? Nola egiten dute? Klase praktiko askotan, ez? Orduan, oso interesgarria iruditzen zait galdera hau, zeren guztut hori arazoaren muina ukitu duzu, ez? Askotan, bere herrialdeetan ja zeuden lan egiten, egoera txarretan, baina lan egiten, eta hona etortzerakoan ezin dituzte ez tituluak konbalidatu, edo ez dute askotan bere atzerriko herrialdetan ez dituzte titulorik, baina bai esperientzia ikaragarria, ez? Hori birzikleatu egin behar dugu, hori nolabait ere
titulu horiek bereganatu egin behar dituzte, gainera, kasu askotan, eta hori gure txostenean argi eta garbi agertzen da, beraiek egiten dituzten lanbideak guk egiten ez ditugun lanbideak dira askotan, ez? Esan dudan bezala, elektrizitatean, edo lehendegian, edo zerbitzu sozialetan lan egiten dute. Gauza horiek zuzendu eta bideratu egin behar ditugu, eta nolabait ere ongi antolatu eta ongi formatu beraien bizikalitatea hobetzeko. Eta ere, aipatu dituzue txostenotan esperientzia positiboak, ez? Ez da dena hain txarra. Bai. Baitu, niri asko gustatu zitzaidan kasu bat Tenerifen eman zena, eta zen tutorial bikoitza ematen zen eskola batean. Etorkin berri bat etortzen zenean, egoera irregularrean edo paperik gabeko etorkin bat eskolara sartzen zenean, horren nolabait ere integrazioa ez zen bakarrik irakaslearen edo tutorearen ardura, edo zuzendaritzaren ardura, baizik eta baita ere ikasle batek tutore lana egiten zuen, ez? Eta hori oso interesgarria iruditu zitzaidan, ez? Ikasleek ere bai, nolabait ere, elkartasun keinu batean ere nolabait harrera egiten zioten etorkin berri horri. Ez zen bakarrik zuzendaritzaren ardura, ez zen burokraziaren ardura, baizik eta baita ere irakasleen ardura, ez? Orduan, etorkin berri bat, ikasle bati, nolabait ere harremanetan jartzen zen, eta kuadrilla egiteko, edo patioan egoteko, edo kirola egiteko, edo klasetik ateratzen zen momentuan, ikasle horrek ere, nolabait ere ardura hartzen zuen, bera ongi egotea. Hori asko gustatu zitzaidan, zen ustut ardura bikoitz hori, ikasle eta irakasleen arteko ardura bikoitz hori, ez da bakarrik elkartasunaren isla, baizik eta baita ere integrazioaren gakoa, ez? Askotan, integrazioari buruz hitz egiten dugunean, nolabait ere pertsona konkretuan ardura jartzen dugu, ez? Etorkinan jartzen dugu ardura, ez? Ez zuk integratu egin behar zara, baina nik uste dut gizartea da. Batez ere integratu egin behar duena pertsona horri, ez? Ez da bakarrik individuo konkretu horren ardura, ez? Baita ere gizartearen ardura da, gure ardura kolektibo bat da, ez? Ez bakarrik individuala. Eta horregatik gu txostena esaten dugu integrazioaren prozedura, eremu edo bide horretan, ez dela bakarrik aktitude pertsonal bat, baita ere, adibidez, aurreiritzien konbate bat da, ez? Zu gizarte arrazista bat badin badaukazu, integrazioa txarragoa izango da, ez? Horregatik gu ere txostenan plano moralean egiten ditugu hausnarketa asko, ez? Plano moral honetan, ez? Gizarteak arrazista baldin bada, integrazioa gaizki aterako da, eta aldrebez, ez? Gizarteak, hori, etorkinen harrera ongi egiten baldin badu, idei honekin, ez? Moraltasuna, humanitatearen oinarritutako elkarbizitzarekin ongi aterako da integrazio eta elkarbizitza hori, ez? Askotan, etorkinak eta delinkuentzia harremanetan jartzen du ultraeskuinak, ez? Eta hortan ere sartu gara txosten horretan, ez? Eta argi eta garbi agertzen da Nafarroan, baina Espainia osoan ere bai, etorkinak eta delinkuentzia ez dutela harremanik, adibidez datu bat, delinkuentzia edo delituak behera egin dute, aurten, baina etorkinak gora egin dute. Hori, nolabait ere, demostratzen du ez daukala inongo harremanik, ez? Bai, argi dago, gizartearen harrera bere bizikoa dela
integrazio hori gertatu ahal izateko, baina zergatik erlazionatzen da integrazio sozial hori lanarekin, lana lortze horrekin? Claro, eske lana bi perspektibetatik ikusi behar dugu, ez? Lana gure munduan nola antolatu dugun moduan, norait ere pertsonaren proiekzio bat da, ez? Gure lana erlazio sozialak indartzen ditu, baina baita ere gure kapazitate pertsonalak ere indartzen ditu, ez? Eta bestetik, lanik gabe, etxe bizitza alokatzea, edo elikadura izatea, edo arropa erostea, ia zinezkoa da, ez? Orduan iztu dut, integrazio laborala, norait ere, denaren integrazio orokorraren simboloa dela, ez? Lanik gabe, ezin duzu bestelako integrazioi buruz hitz egin, ez? Hori adibidez, argi utzi dugu txostenan, ez? Lehen esan dituan bezala, udaberri honetan eta uda honetan komunikabideen artean notizia izan da, askok hori kalean bizi zirela, edo Errotxapeako etxe okupatu batean bizi zirela, edo Zubipean bizi zirela ere bai hor argaren aldamenean, baina gu esaten dugu integrazio laboral hori edo hezkuntzan ematen den integrazioa ongi emateko eskubide sozialak bermatu egin behar direla. Oinarrizko errenta eman behar zaie, elikadura eman behar zaie, etxe bizitza eskubidea bermatu egin behar zaie, osasun eskubidea bermatu egin behar zaie, gero integrazioa emateko. Askok, txostena egiteko, beraiekin elkarrizketa egin ditut, norait ere arazoak, dituzten arazoak jakiteko, eta askok esaten zuten, hori, Virgen del Caminora juten zirela ikasketak egitera, baina bilabesa ezin zutela pagatu, ezin zutela ordaindu, ez? Orduan, edo boligrafo bat, edo kuadernotxo bat ezin zutela ordaindu, ez? Orduan, hezkuntza musutruk edo gratuito edo unibertsala da, baina ara heltzeko, hezkuntza hori heltzeko arroparen kontuan, edo kuadernotxo bat, edo jangabe askotan joaten dira ikastera, ez? Orduan, hori arazo bat da. Horregatik guk esaten dugu lehen ematen den pausu hori edo lehen ematen diren eskubide sozial eta normal horiek bermatu egin behar ditugula integrazio laborala emateko edo hezkuntzan ematen den integrazioa ongi emateko, ez? Osea, gozaldu gabe askotan joaten dira ikastera. Orduan, hori nahi ere zuzendu egin behar dugu eta, en fin, hori zuzendu egin behar dugu. Ondo dago hori formakuntza jasotzea, baina ez edozein modutan. Claro. Eta, ze gertatzen da, adibidez, lana lortzen badute, baina ez badute kontratua, hori integraziorako bidea sustatzen du, edo? Ez, claro. Askotan, nekazal eremua, baina baita ere beste eremu ekonomikoetan ikusi izan ditugu inspekzio laborala ara joan delako, norait ere kontraturik gabe daudela etorkin hauek edo zuzenean egoera opresibo batean egon direla, ez? Goratzen dut Mendabian atera zen berri bat, hori, 20 etorkin zituztela, etxe batean sartuta, kontraturik gabe eta egoera oso kaskarrean, ez? Gu horren aurrean, inspekzioa egin behar ditu kontrolak, argi eta garbi horrelako lanak baldin badituzte, bazterketa soziala gehiago ematen da. Hau da, integrazioa ez da ematen, ez? Orduan, guk uste dugu hori bai, integrazioa emateko
nolait ere lan baldintzak onak izan behar dira, zu eta biok ditugun bezalaxe, ez? Eta adingabeen kasuan, mena deituriko hauen kasuan, zer gertatzen da? Bai, bueno, hortan, ni uste dut ere, hezkuntza eskubidea bermatu egin behar dugula bere bizitza osoan, ez? Ez bakarrik 18 urte betetzen dutenean, baizik eta baita ere gero, ez? Askotan bere formakuntza ez da 18 urtekin eten, ez? Gero, berba esan dudan bezala, FP modulo bat egitean nahi dute, ez? Askotan, mena horiek, esan dudan bezala, kalean bizi dira, eta ni uste dut ere bizitza errestu egin behar diegula, ez? Askotan, pentsatu behar dugu 16 urteko pertsona bat dela, familiarik gabe. Hori zer egiten du, pentsa gu askotan 16 urte genituenean tontakeriak egiten ditugula ere bai, ez? Pentsa familiarik gabe baldin bazaude, lagunik gabe baldin bazaude, dirurik gabe baldin bazaude, egoera pertsonala ez da ere oso ona, ez? Orduan, uste dut ere, inteligentzia emozionala edo empatia izan behar dugula beraiekin, ez? Sekulako egora, ez da erraza horrela bizitzea, ez? Askok aurrera egiten dute, baina beste askok ez, ez? Eta horretarako dago estatua, ez? Edo horretarako daude erakunde publikoak ere bai, ez? Guzti horiei laguntzeko eta guzti horiei ere eskubide sozialak eta hezkuntza eskubideak bermatzeko, ez? Ni uste dut gure gizartea baduela integraziorako kapazitate hori, ez? Eta askotan, Saloa telebista ez, baina bai beste komunikabide askok nolait ere alarma sozial hori edo psikosis hori plazatzen dute, baina ez da egia. Nik uste dut, eta hor txostenen agertzen da ere bai, Nafarroak gure ekonomiari begiratuz, gure biztanleri kopuruari begiratuz, gure lur eremuari begiratuz, integraziorako baldintzak ditugu, ez? Hor ez dugu alarmistak izan behar, guztiz kontrakoa, ez? Aipatuzu, adingabe batzuk kalean bizi direla, eta hori nola da posible, suposatzen da, Nafarroako gobernuak tutela duela, eta suposatzen da pisu batean sartu beharko dukela. Bai, eremu bat, zentro batean daude Marzilan, baina, karo, horiek dira kontrolatuak direnak, baina behar bada mena bat etortzen da, adibidez, kamioi batekin Tangeretik eta Iruñera heltzen da. Hortan, Nafarroako gobernuak edo zerbitzu sozialetan lan egiten dituztenak ez dute kontrolpean, ez? Kontrolpean dituztenean, sartzen dituzte zentro batean, Marzillako zentroan, ez? Baina askotan etorkinen errealitatea ikusita, esan ditzudan bezala, adibidez, kamioi batetik edo batekin etortzen baldin da Tangeretik, baldin da menore hori, edo adin gutxiko pertsona hori, egun batzuk kalean bizi da, ez? Eta zuek nola laguntzen duzu sindikatutik integrazio hori lortzera? Bai, gu programa batean gaude, apoio mutuo elkartea eta hezkuntza sailarekin, 3 komisiones obreras, apoio mutuo eta hezkuntza sailak, ari gara profesionaltasun ziurtagiri horien prozedura nolait ere errestuz. Guk egiten duguna da, kurtso hasieran, etorkin guzti horiek bildu gure egoitzan, eta nolait ere lagundu zer motatako ikasketak erabakitzera, ez? Askok ez dakite hori, zer nahi duten, ez? Galderak egiten dute, ilea apaindegi bat irekitzeko zer egin behar dut, edo elektrizitatea nolait ere
ikasteko zer egin behar dut, edo bueno, ez dakit profesionaltasun hori nolabait ere bideratu laguntzen diogu. Orduan, bilerak egiten ditugu beraiekin, entrevista sakonak ere egiten ditugu beraiekin, nolabait ere jakiteko zer nolako nahierak dituzten eta nora bideratu nahi duten bere integrazio laborala, eta guk hori erresten dugu. Eta gero ere bai ikasketa zentro horiekin, Virgen del Camino eta guzti hauekin, bilerak egiten ditugu 6 hilabetero, eta nolabait ere beraiekin zuzentzen ditugu dauden akatsak edo dauden gauza gaizki, adibidez. Oso interesgarria da egiten dugun lana, orain dela urte bat, nolabait ere duda bat edo eztabaida bat egon zen sindikatuaren artean eta hezkuntza saila eta eskubide sozialaren sailaren artean. Eta planteatu egin zen zer nolako hezkuntza maila behar zuten, castellano maila behar zuten, ara juteko, Virgen del Camino juteko, elektrizitate modulo bat egiteko. Orduan, hor, zer egiten duzu? Hezkuntza maila altua eskatu, orduan, barrera bat jartzen duzu, edo uzten diozu ikasketak hastea, eta gero, kurtsoan zehar, nolabait ere espainola dominatzen du. Eztabaida horiek oso zailak dira nolabait ere egitea eta bideratzea, baina gure kasuan garrantzitsuena zen beraiek hor ikastea, eta nolabait ere ikasketa prozedura horretan nolabait ere hezkuntza jakitea, baina horrelako eztabaidak ditugu eta horrelako gauzak egiten ditugu, nola prozedura hori edo nola modelo hori edo eredu hori nola egiten dugun hobetzeko, eta horrelako eztabaidak ditugu guzti hori hobetzeko. Kontutan hartu behar duzu eredu oso berria dela, oso berria dela, bakarrik 2 urte daramatzagu horrelako integrazio ereduarekin. Uste dut emaitzak oso positiboak direla, oso positiboak dira gainera, baina nolabait ere kontraste lan hori eguneroko lana da guretzako. Eta normalean pertsona hauek nola erantzuten dute zuen laguntzari edo zuen proposamenei? Ikaragarri, pertsona, etorkinak normalean hobeto bizitzeko etortzen dira. Ez dira etortzen bere bizitza konplikatzeko, baizik eta guztiz kontrakoa, hobe bizitzeko. Orduan beraiek nolabait ere laguntza oso ongi hartzen dute, eta normalean oso positibotzat jotzen dute laguntza, eta gainera, guk enpresariekin ere bai hitz egiten dugu eta galdetzen diegu nolabait ere ze lan eremuetan daude kontratatzeko posibilitate gehiago. Orduan, hori ikusita guk gero etorkin hauei, gazte hauei esaten diegu, hobe da, ez dakit, osasun sailean sartzea edo hobe da, zerbitzu soziala edo menpekotasun dependentziaren arlo horretan sartzea edo hobe da, ILPN-egian sartzea. Gu ere enpresekin nolabait ere mapa bat egiten dugu nun dauden profesio eskatuenak edo nun daude lanbide eskatuenak. Horrekin, datu hauekin, etorkinei joaten gara. Ni uste dut oso majoak dira, adibidez orain futbol talde bat egiten ari gara, edo mendi talde bat ari gara, integraziorako grina dute beraiek, hortan, eta gainera nik ikusten dut sekulako balore positiboak dituztela, beraien artean asko laguntzen dira, asko. Eta nik uste dut ere gehiago hitz egin behar dugu horri buruz, lehenengoak edo lehen etorri direnak azkenekoei laguntzen diete, Orduan, ez dakit, hor elkartasunaren katea
ez da eten. Ni horregatik beti beren baloreak positibotzat eta ez dakit azpimarratzeko gauza bat dela uste dut. Eta bukatzeko zuen txostena, proposamen batzuk egin zen dituzten, ezta? Eta zeintzuk dira hauek? Bueno, alde batetik, Espainiako estranjeria legea aldatu behar da, hori argi eta garbi, eta konkretuki guk esaten dugu. Ikasteko etortzen baldin badira, paperak ematen diete modu automatikoan. Hori aldatu da orain dela 2 urte. Arraigo por formación esaten da, edo formakuntzarako arraigoa, ez dakite euskaraz nola esaten da. Hori, sistema hori indartu egin behar dugu, zeren paperak lortzeko irtenbide oso ona da, batez ere gazte hauentzako, ez? Bestetik, esan dudan bezala, bere eskubide sozialak indartu egin behar ditugu, oinarrizko errenta edo renta garantizada hori nolabait ere indartu egin behar dugu, eta lehen esan dugun bezala, etxebizitza eskubidea ere bermatu egin behar dugu. Ezinezkoa da integrazioa lan munduan ematea edo hezkuntza mailan ematea, kalean bizi baldin badira. Orduan, oinarrizko eskubide horiek bermatu egin behar ditugu, eta gauza horiei aurre egin behar diogu. Horiek dira gure proposamenak, 1000 proposamen daude, baina laburbilduz hauek dira nagusienak edo garrantzitsuenak. Eta ja bukatzeko, zein izango litzateke txostenaren edo oraingo egoeraren balorazio orokorra? Integraziorako apostu moral bat da. Konbikzio moral bat da. Baina baita ere, efikaziarekin lotutako konbikzio bat da. Hobe da, gauzak ongi egitea, elkarbizitza bermatzeko. Hor, ultraeskuindarren diskurtsoan paradoja bat da. Ni uste dut, segurtasuna bermatzeko eskubide sozialak bermatzea da bide zuzenena, ez bazterketa soziala. Espainian badakigu fundamentalismo erlijiosoa edo delinkuentziaren kasuak bazterketa sozialan jaiotzen direla, ez integrazioan. Orduan, segurtasuna bermatzeko bide zuzenera edo alternatiba hoberena bere integrazioa bermatzea da. Hori da, precisamente, ultraeskuinen paradoja. Berak esan dute, segurtasunaren arazoen aurrean kanporatzen ditugu, bazterketa soziala. Hori areagotuko dituzte delinkuentziaren arazoak, edo hori areagotuko du fundamentalismo erlijiosoa. Guztiz kontrakoa egin behar dugu, integrazio sakona, indartsua egin. Hori da, nik uste dut, txostenaren oinarrizko helburua eta mezua. Eta bestetik, ez dugu elkarrizketan, ez da elkarrizketan atera, baina nik uste dut, beti Komisio Obrerasek egiten dituen txostenak genero perspektiba bat dauka. Eta hitz egin dugu etorkizunen egoera orokorrari buruz, baina etorkin emakumei egoera oso negatiboa da. Beraiek emakume izateagatik eta etorkina izateagatik bazterketa bikoitza pairatzen dute. Hori ere txostenan jartzen dugu eta ni ere uste dute azpimarratzea garrantzitsua dela. Bueno, Joseba, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta mila esker zuen txostena aurkezteagatik. Mila esker zuei beti bezala. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena euritarako egongo da aroa eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira.
Eguneko edozein momentutan euria egin dezake, baina litekeena da arratsaldean zaparradak mardulagoak izatea eta momentu askotan euria etengabe egitea. Temperatura maksimoak oro har ez dira 20 gradutik jaitsiko. Ostegunean giroa motela eta temperatura beherago egongo da. Noizbehinka zaparradak botako ditu, batez ere kantauri isurialdean eta goizean. Arratsaldeak aurrera egin ahala, aterruneak luzatuz joango dira eta zaparradak geroz eta ahulagoak izango dira. Hegoaldean, berriz, goizaldean atertuko du eta arratsaldean ostarteak irekitzen joango dira. Haizea ipar-mendebaldetik ibiliko da eta enbarazu egingo du, batez ere Ebro ibarrean. Tenperaturak behera egingo du. Kaixo, lehen esan bezala orain Ana Urkizarekin gaude. Kaixo, zer moduz, Ana? Kaixo, egunon, oso ondo. Bueno, gaur Eusko Irakaskuntzaren 19. edizioa hasiko da, ezta? 19. kongresua izango da. Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresua, azkena orain dela 6 urte izan zen, 18. Eta 18. atera genitun ondorioetan oinarrituta eta 6 urte ondoko, 6 urte hauetan egin dugun lana kontuan hartuta, 19. kongresu honetan egindako lan horren berri ematea izango da helburutariko bat. Eta ez dakienarentzat azaldu dezakezu zertan datza kongresu hau edo hauek? Bueno, Eusko Ikaskuntzak beti ere kongresuak egin izan ditu gizarteari eskaintzeko daukan eduki hori prest daukala pentsatzen duenean, bai? Ez dauka maiztasun zehatz bat. Eta esan dudan bezalaxe, azkenengo hain dela 6 urte egin zen, baina aurrekoa adibidez 10 urte aurretik egin zen, bai? Orduan, helburua izaten da, guk beti kongresu batean jasotzen dugu herritarrek eta ikerlariek pixka bat aurrera begira landu beharko lirateken gai konkretu batzuen inguruan erabaki batzuk hartzen dira, bai? Eta egiten duguna da, hurrengo urteetan erabaki horiek kontutan hartuta, ikerketa, azterketa eta ikertutako emaitzetan oinarritutako eztabaidaguneak irekitzen ditugu. Hor kontraste faseak egiten dira, jende asko parte hartzen du, eta azkenean iruditzen zaigunean proiektu horiek bere ez azken burura, baina bai erakusteko moduan daudela, erabakitzen dugu kongresu bat abiatzea eta kongresua antolatzea. Eta kongresua berau ere, gaur hasten den hau, irekia izango da bi zentzutan. Alde batetik edozein herritarrek dauka kongresura etortzeko aukera, eta gonbidatzen ditugu etorri daitezen, eta bestea da, kongresua bera ere oraindik irekia dela, hau da, dauzkagun ona ekarriko duguna esateko, hori berton ere eztabaidara eramango da, eta eztabaidagune horietatik atera daitezke bestelako emaitza batzuk edo bestelako ondorio batzutara heldu gaitezke. Beraz, oraindik ez dakigu, nolabait esateko, ostiralean egingo dugun irakurketarako, zenbat gauza jasoko ditugun bi hiru egun hauetan. Eta nork antolatzen du? Kongresuaren antolaketa Eusko Ikaskuntzak berak antolatzen du, eta horretarako noski finantzaketari dagokionean laguntzen digute batez ere gure sorrera eragin zuten Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroako diputazioek eta Eusko Jaurlaritzak eta hiri nagusitako alkatetzek eta bartabar Vital Fundazioak eta Laboral Kutxak eta bar, horiek diruz laguntzen dute hau aurrera eraman dadin. Eta bestela, Eusko Ikaskuntzaren baitan sortu dira bi talde, alde batetik batzorde zientifikoa eta bestetik batzorde antolatzailea. Batzorde zientifikoak bermatzen du gaur hemen kongresuan edo gaur ona kongresura ekarri behar izan ditugun proiektuen kalitatearen berme izan da, ezta? Zer eramango den, hizlariak nortzuk izango diren, zertaz hitz egingo den, gai guzti horien korapilaketa edo aria behintzat nola mantenduko den, hori dana zehazten du batzorde zientifikoak. Eta batzorde antolatzaileak ostera da
eduki hori eta pertsona guzti horiek nortzuk eta nola funtzionatuko duten jakinda, baina gaurko egunera ekartzea, ezta? Leku batera, espazio batera, programazio baten barruan sartzera, ordutegi batzuk kontuan hartzera, eta gero hemen berton gaur egun hauetan zehar, harrera pila bat egingo ditugu, azken urte hauetan gurekin lan egin duten pertsona eta erakunde guztiak deitu ditugu. Orduan, hoiei ere harrera egin nahi diegu eta elkarrekin argazki bat atera, simbolo bezalaxe adierazteko aurrerantzean ere eurekin lanean jarraitu nahi degula eta hori berresteko. Eta antolakuntzaren aldetik, noiz hasten da hau antolatzen? Eta nolakoa da antolatze prozesu hau? Begira, 2 urte dira tamaino honetako kongresu bat antolatzeak suposatzen duena edo behintzat guri eraman diguna. Egia da, lehenbiziko urtea izaten dela gaia, gai nagusia, ez da, titulua esango genukena, eta titulu horren azpian zertzuk gai joango diren erabakitzea. Eta gai horien arteko komunstadura edo harremana lortzea edo sortzea izaten da gehien kostatzen dena, bai? Hain zuzen ere, kongresu guztiak izan dezan dena lotuta egon dadin. Esango den, egingo den eta ikusiko den guztiaren artean lotura bat egon dadin. Eta kasu honetan gainera, tituluari erantzungo diona, bai? Eta urtebeten nolabait joan zaigu behar izan dugu hori egiteko. Nolabait esateko, batzorde zientifikoaren beharrei erantzuten egon gara urtebete. Da gero, ja behin hori zehaztuta dagoenean, 2. urtea ateratzen da, eta 2. urtean egiten dira 2 gauza. Alde batetik, antolakuntza, ze lekutan, ze ordutan, programak nola eraiki eta hori guztia, eta gero, bertora hizlari etorriko diren pertsonak, deitzen hasi, beraiekin harremanetan jarri, eta bar. Horretaz bat, egiten da baita ere medioekin, komunikabideekin harremana, sustatzen da, kongresu aurretik, kongresuan zehar, eta kongresu ostean ere, kongresuan esango edo landuko denaren jarraipena nola egingo duten zehazteko, eta egia esan, aurreko asteetan ikusi dugu kongresuaren gaineko elkarrizketa pila bat, iritzi artikulu pila bat, erreportaje pila bat atera direla, eta gaurkoan ere hemen gaude, kongresuan bertan informazio gehiago ematen, eta ondoren ere hala izango da. Beraz, 2 urte dira lehenengo edukia, eta gero edukia non eta nola, eta gero eduki hori kanalizatzeko moduak prestatzen eta antolatzen. Esan dugun bezala, hau 19. kongresua izango da, eta gainera batetik bestera denbora desiente pasatzen da. Beraz, noiz hasi zen kongresu hauek egiten? 1918koa da lehenbiziko kongresua. Hau da, Eusko Ikaskuntza sortu baino lehenago, orantxe aipatuko dut zer da eta zergatik, lehenbizi Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroko aldundiek erabaki zuten garai hartan gizartean zeuden erronkei edo jakin minari erantzuteko kongresu bat antolatzea erabaki zuten. Eta kongresu hori antolatu zen 1918ko irailean, justu oraintxe 106 urte, bai? Eta gero, kongresu horretan erabakitzen da, besteak beste, 3 hilabeteren buruan, abenduan, sortzea Eusko Ikaskuntza. Hau da, horrelako gaiak sortuko, landuko, aztertuko eta kongresuetara eramango dituen erakunde bat sortzea. Orduan, lehenengo kongresua izan zen, eta gero izan zen Eusko Ikaskuntzaren sorrera bera. Eta lehenbiziko kongresu hartan gai askotarikoak landu ziren, baina egin behar nagusi batekin atera ginen, edo atera ziren orduko Eusko Ikaskuntzakoak, eta eman zitzaion lehenbiziko lana izan zen lehenbiziko Euskal Unibertsitatea sortzea, hain zuzen ere, euskara eta euskal kulturaren gaineko jakintzak, azterketak eta transmisioa bere gain bermatuta geratu zedin. Eta nolako eboluzioa izan dute kongresu hauek? Zer aldatu zue, zer ez?
Bueno, bi eraldaketa mota egon dira baita ere, eta hori dago, bueno, Eusko Ikaskuntzak momentu honetan kunplitu dituen urteekin ere lotuta, ez? Lehenengo hasiko naiz urteekin lotuta. Hau da, 100 urte egin ditugu 1918tik 2018ra, hau da, 18. kongresua egin dugunera arte, esango nuke, eta gaizki esan da dagoen arren ulertzeko erraza dela uste dut, 100 urte hauetan, iraganari begira eta iragana aztertzen egon gara. Hau da, hain zuzen ere, behar genulako, Euskara eta Euskaldunok, nondik getozen, hizkuntzaren nolakotasuna, gure antropologia, hau da, ezagutu edo ikertu behar genuen zer ginen eta nondik getozen eta zergatik ginen bezalakoak. Eta hori, bueno, disiplina anitz ezberdinetatik, osoki landu den kontu bat izan da. Eta 2018ko kongresuan erabaki izan, orain zorionez, hainbeste unibertsitate ditugularik ikerketa horiek egin ahal dituztenak, Eusko Ikaskuntzaren lana bestelako beharko lukeela, ezta? Eta Eusko Ikaskuntzaren lana momentu honetan da etorkizunari begirakoa, hau da, etorkizuna irudikatu eta irudikatzen dugun gizarte horretarako garabidea proposatzea, bai? Etorkizunari begira daukagun erronkei edo eta galderei erantzuten saiatzea. Hori da pixka bat, aldaketa bat, esango genuke urteen kariaz, gertatu dana edo eta sustatu duguna, ez? Eta bestea da, Eusko Ikaskuntzak 3 aldi oso markatu izan dituela. Lehenengoa izan zen gerra zibilera arte, eta gerra zibilera arteko garai hartan Eusko Ikaskuntzaren langai edo kezka nagusia batez ere zen lehen aipatu dudan Euskal Unibertsitatea sortzearena, eta hor garai hortan sortu ziren edo antolatu ziren kongresuek batez ere hezkuntza eta lan profesionalaren inguruko lanketak egiten zituzten batez ere. Baita ere hizkuntzaren gainekoak eta baita ere artearen inguruan, bai? Horiek izan ziren gerra zibilera artekoak edo. Gero, gerra zibilatik 1978 arte, hor hegoaldean behintzat debekatuta egon zen Eusko Ikaskuntza, eta hor iparraldera edo eta diasporako hainbat herrialdetara joanak izan ziren hainbat eta hainbat ikerlari, Eusko Ikaskuntzako ikerlariak, eta handik jarraitu zuten beraien lanak egiten. Hor, erbestean egon ziren garaian, bi kongresu egin ziren, eta hoietako bat Biarritzen egin zen, 1948an, eta justu aipatuko dut kongresu horretan aldarrikatu zala euskararen nazioarteko eguna, abenduaren 3an izan zeden, eta hortik ona urtero ospatu dugu egun hori. Eta justu aurten Eusko Ikaskuntzak ospatuko du aldarrikapen hura egin zeneko 75. urte hurrena. Baina hori izan da gauzatxo bat aipatu nahi nuena, zen eta beste aldea aipatu egin didazun galderari erantzutez, 3. aldean, hau da ja 1978tik ona beste 10 kongresu egin dira. Eta kongresu horietan beti ere bai ikerketari eta bai kulturari esleitutako esleitutako gaiak betidanik jarraitu landu izan ditugu, oraingoan ere bai, baina horretaz gain hartzen du beste ibilbide bat, eta da hain zuzen ere gizarteak dituen bai erronkei eta bai beharrei erantzuteko azterketak egitea, hoiei erantzun emateko saiakera handi batean. Beraz, ibilbide luzea eta korapilatxoa izan du Eusko Irakaskuntzan, eta ja, iritsi gara gaur hasten den kongresura. Eta zer aurkituko dugu honetan, ze 3 egunetan banatzen da, ezta, 2tik 4, eta zer aurkituko dugu honetan? 3 gai nagusi landuko ditugu, eta egun bakoitzari esleitu diogu gai bat. Lehenbiziko egunean, hau da gaur urriaren 2an, sozioekonomia eta ongizatearen gizartearen gaineko lanketak egingo dira.
Egun hau izango da behar bada 3 ezberdinena, zeren eta izango delako baita ere irekiena. Hau da, gaurko egunean ez da hainbeste egindako lana, Eusko Ikaskuntzan egindako lana aurkeztuko, baizik eta konferentzia, irekiera konferentzia baten ostean, hainbat eta hainbat mahai inguru antolatu ditugu, mahai inguru bakoitzera 3-4 pertsona datoz, eta aipatutako gaiaren inguruan beraiek eztabaidatu egingo dute. Orduan, ez da hainbeste izango emaitza hauek jaso ditugu eta emaitza hoien gainean hitz egin, baizik eta bakoitzak egiteko daukan ekarpena kontutan hartuta, ekarpen horiek jarriko dira mahai gainean gaur egun osoan zehar. Kontutan hartuta, 3 mahai izango direla, bai? Gero, biharko eguna jendarteari zuzendutakoa izango da, eta justu izango da Eusko Ikaskuntzaren programa gehienak aurkeztuko direnak. Euren artean ere lotura ari oso zuzena dagoela esan genezake, eta orduan heldu nahi dena da, jendartearen edo gizartearen beharrak zeintzuk diren oso ondo azaltzera, baina hori erraz dago egiterik 6 urte hauetan egindako lanen emaitzak emango direlako jakitera. Eta gero sorpresatxo bat izango dugu, eta sorpresatxoa esaten lagunduko didazue. Bihar Kukai dantza taldeari eman zaio kongresuko hitzaldi saio bat. Eta hitzaldi saioi horretan eskatu zaio jaso ditugun emaitzak berak hoiek jakitera ematea artearen bidez, berak egiten dakien moduan. Eta orduan erakutsi nahi duguna da, kulturak zer nolako indarra daukan, bai gizartea eraldatzeko edota beste gizarte baterako irudiak guri erakusteko edota horren usaina behintzat, usainarekin ohitzen hasteko, ezta? Eta gero 3. eguna azkena izango da lurraldeari zuzendua, eta hor ere 2 gune landuko ditugu, alde batetik landa eremuko lurraldeek dituzten beharren inguruko azterketek eman dituzten emaitzak, eta emaitza hori esker aurrerantzean zer egin nahi den horien aurkezpentxo bat egingo da. Eta gero baita ere, lurraldearen orekari dagokionean, da lurraldea ulertuta EAE, Nafarroa eta iparraldearen arteko lurraldearen kohesioa eta baita ere oreka, hortarako hainbat eta hainbat azterketa egin dira mugaz gaindikoak, eta proiektu horien emaitzak emango dira, eta proposatuko da balako prozesu deliberatibo bat abian jartzea, amankomunean daukagun gai baten inguruan, 3 lurralde nagusi hauetan galdeketa oso zabal bat egiteko, eta galdeketa hori egiteko noski prozesua zehazteko. Labur bilduta uste dut kongresua 3 aspektu hauek izango dituela. Beraz, kongresu bete-betea izango dugu. Eta lehen aipatu zu, lehenengoa publikoari irekia egongo dela, baina 3 egongo dira publikoari irekiak? Bai, publikoari irekiak izango dira hasieratik, eta hemen utziko didazu gauzatxo bat komentatzen. Eusko Ikaskuntzaren lehenbiziko kongresua, hau da 1918an egin zuenak, hango aktan jadanik jasota dago, nola kongresu horretan parte hartuko duten pertsonak edo gonbitatu daudenak direla gure herria eta hizkuntza maite duten guztiak. Beraz, gauza bera sinesten eta sustatzen jarraitzen dugu. Eta orduan, kongresu hau ere naiz eta akademiarekin harremanetan konstante gauden eta balio akademiko hori eman behar diogun gure proiektuei, gero behin akademiatik ateratzen direnean eztabaidagunetara eramaten ditugu, kontrastegunetara, eta hor deneteri dago jende aditua, dago jende eremu pribatuti datorrena, eremu publikoti datorrena, baina daude baita ere bazkideak, hau da, daude edozein jende mota, edozein herritar, eta hau gainera gure proiektuak, gure kongresuak izaera divulgatiboa duenez, edozein herritarri irekia dago, eta edozein herritarrek jarraitzeko, ulertzeko eta parte hartzeko moduan dago prestatuta.
Eta horrela, borobiltzeko, non izango da, nahi izanez gero zer egin behar da bertara gerturatzeko edo bertan parte hartzeko. Begira, printzipioz, izena eman behar da, Eusko Ikaskuntzaren web horrian sartuta izena eman daiteke, baina jak eta kongresua hasita dagoen, bertaratuta ere, berton ere izena emateko aukera dago. Berton badaude harreran 2 pertsona, eta beraiei izena eman ezkero, ez dago inolako arazorik, lekua badago, eta sartzeko eta nahi dugun momentuan kongresua jarraitzen eta gozatzen hasteko. Bueno, Ana, ja bukatzeko, zer da kongresu honetaz espero duzuena? Kongresu honetaz espero duguna da 2 gauza. Alde batetik, jarri dugun tituluari ondo erantzuten jakitea, hau da, herri itunak zehaztea edo proposatzea edo irudikatzea bai gizartearen eta bai lurraldearen kohesiorako, gaitasuna daukagun benetan kohesio horretara eramango gaituzten lanlerroak zehazteko. Eta gero bestetik, gustatuko litzaigukena da, benetan Eusko Ikaskuntzaren ezaugarriak eta pixka bat berrikuntzak zeintzuk izan diren argi eta garbi agerian gelditu daitezen, ez? Alde batetik, hori kongresua irekia dela, kongresu osoa anitza dela, ahots guztiak barne bildu ditugulako eta ahots guzti horiek edukiko dutelako euren lekua kongresuan zehar, baita ere medioek egiten ari zareten jarraipen jarraitua, esango nuke, eta gainera, probintzien arteko mugak gaindituz nolabait esateko, eta azkenik aipatu, lehen esan dudana ez, hau da, kultur elkarte sortzaile bati lekua egin izana kongresu batean, baina ez sarreran edo bukaeran, baizik eta komunikazio baten tartea ematea, hain zuzen ere, jasotako emaitzen pedagogia eta beraiek egin dezaten, eta horrela defendatu benetan, kultura ere badela gure gizartearen alde lan egiteko eta batez ere gure gizartea eraldatzeko indarra duen eremua. Bueno, Ana, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den 19. kongresu hau. Eskerrik asko eta espero dezagun ondo. Lan handia egin da, beraz orain mahai gaineratzeak geratzen da bakarrik eta parte hartzea sustatzen baldin badugu horrekin dena egin dagoengo da. Hori da. Eskerrik asko. Bueno, ondo segi, agur. Eskerrik asko bai, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.